www.radiogorgia.info. Dakigunez, joan den ostegunean manipulado Sulzamako langile bat hiltzan, makina batek harrapatuta, eta horren aurrean, bueno, lehenik eta behin adierazi nahi dugu gure babesa eta gure elkartasuna hildakoaren familiakoi eta baita ere haren lankidei, eta eskatzen dugu egin dadila beralako ikerketa sakon bat, bueno, ba, gertatutakoa eta egon daitezken ardurak argitzeko. Salatu nahi dugu hau dela 8. hildakoa 2021. daramagun urte honetan, aztu gabe Joaquin Beltran daramala urtebete esagertuta. Patronalari esan nahi diogu utzi dezaiola behingoz lan erreformak baliatzeari lan baldintzak okertzeko, eta behingoz lehen etxi dezala langileen segurtasuna bere etekin ekonomikoen gainetik. Eta gaurkoan kasunetan gobernuen aurrean mezua ere bidali nahi diogu, esan ez, bueno, ba, lan ez beharrak ez direla borrokatzen enplegu planen bitartez edo elkarrizketa sozialaren bitartez, baizik eta behar duguna da prekaritatea lantokidatik desagertaraztea, eta bueno, ba, horren aurrean daramaguia hilabete bat esperoan bilera bat eukitzeko beraiekin, oraindik ez dugu jaso erantzunik, baina neurri hauek ezin dutela gehiago itxaron. Besteen artean beharrezkoa da Nafarroako lantokien segurtasun baldintzen ikuskatze masibo bat egitea. Mezu argi zuzena daukagu administrazioarentzat, noiz arte egongo diren beste aldera begira, eta exigitzen diegu neurriak jartzea lehenik eta behin. Ez da kasualitatea, hilketa hauek ez dira kasualitatea, lan prekarioen ondorioak dira, eta hauek bermatu daitezela enpresarien ardura da, baina baita ere administrazioarena. Eta bueno, aldarrikatu nahi dugu lan duinak, badugula eskubidea etxera bizirik bueltatzeko, eta salaketa honetan jarraituko dugula bidean, animatzen diegu langileei lan osasunaren alde eta prekarietateen aurka antolatu eta borrokatzera, eta bertan pos bidelagun izango gaituzuela.